da, kursuazioa esatzen dela irakasleek itzaldi batzuk dugu zirela, eta hasi ziren hori izaten, eta guer nintzen. Ama, iromi baina, aproposa honik horreko itzaldi bat emateko, eta kasatu eta azkeitean dagoela, zebera tokio bizida. Orduan zen, bueno, agian, eta aibar animatu uste bere itzalditxo bat ematera berak euskararekin harremana, edo ez? Aipatzeko eta bidoian eta ideia honen duzitzaile, jarri ditun kontaktua, eta justu harrapatu dugu, zeia betik digunetara, eta bazdoaz. Beraz, sorteko behar dugu. Bueno, hori gabe, harremanak jarri ditu, eta zinturetan, neso saltu nuen bizia hori da. Hena da, hori da, Amabo ezkete unean, Amabo ezkete, eta etorri zen, Japonian bat, gure etxera, nire dela, logiterak egin batera ia bertu. Eta, ez zertara datorra ez? Ez nun luratzen ia zer egiten zuen zela, eta nik hizkuntza nahi dira zela, hola, nire eskarekin hasi zinean, euskarak esaldu txutzen, eta gero zin oso lurretzen zertan ibiltzen ziren, baina gero hori handik urte batzutara edik lagundu dizun, horatzen itxor ondonan, eta, bueno, egia zanei oso interesgarri iruditzen zait, gero daukan harremana euskararekin, euskal kulturarekin, euskarazeko jendearekin, eta egiten ikusten da harreman estuan, eta asko maitezuak egiten oso historia kuriosoa, eta interesgarria nirekin konpartitzea, eta eskerrik asko. Gero urtenan galderak eta egiten egin zuten, egun hon denoi, eskerrik asko inbitatzeagatik, eta ez dakit perusa egokia naizen zuen zozer kontatzeko, baina, zozer egin moren. Eta, titulua, nire ibilbidea euskararen munduan jarri dute. Eta, hasieran, zan, hau da, Japonieraz idatzeko liburu bat. Liburu honekin dugu egin nuen, 1991 Shimomiya izeneko irakasle bat idatzi zuen. Eta titulua du, japonesez, Basukugo Nyumon. Honek esan nahi du, euskararako sarrera. Baina, euskararako sarrera zuen titulua, baina egia esan, euskal kulturari buruz, euskararen historia, eta euskal gramatika pixka bat, eta euskararen ikerketen historia. Horako gazteko usatu eta euskara bera ikasteko ezan edukia. Eta nik euskararen berri izan duen, nire esatean, lingüistika generala, asimulatora bezala ikasuen, eta hor, irakasle batek kontatuta. Europan horako hizkuntz bat dugu eta horako zer. Hori nire buruan geratuko zitzaidan. Eta gero, liburu honekin, tuko egin. Eta gero, horrengo urtean, 1992 urtean, Tokioko Waseda Unibertsitatean ikasten ari nintzen. Eta orduan, Tamara Sosoko linguista irakasleak euskaraz ikasteko taldea osatu nahi zuen, hori proposamen hori egin zenuten. Eta orduan ginen, bosoran ginen, hau ezan nazionaldura, beratu nahi zuerako horako taldea egin nahi zuen. Sosoko aurreko urtean euskaldera etorri izan, eta nik uste 7 hilabete pasa zituen. Eta hemen, euskaraz ikasizun, eta berak ez ahaztea daki klasea eman zuen. Klasea zan, dela euskaraz. Dana euskaraz, eta oso irakasle hona zan, eta du boso lagun ere oso ondo eramaten ginen. Eta orduan, jarraitu egin. Baina, Japonian egon da, mintza praktika eta entzumen aratzea oso zaila. Orduan, erabaki nuen, erabaki hori hartu duen egin dugu. Migara beratzen eta larogeita bosgarren urtean, abuztuan, udara gokorrak autorizatuta, eskalerako lehenengo bidaia egin duen. 2 aste bakarrik pasan ditu. Orduan, Donostiako hiruregunekia harremandutan duen, horietako bat orain, zeraino bat daudela. Hiruregunekia
こちらですボニコ梅津の誰かセベンの緑eta ara eraman dute eta hor sei egun ikusi dituen umeekin orduan euskeraz praktikatzeko oso lekoa proposa zen eta gero Donostiko alde zaharrean ere ibiltzen gehienetan gartunorekin ibiltzen ditzen baina noizbehinka bakarrik ere ibiltzen eta Donostiko alde zaharrean sartu nintzen taberna batean zer hartzeko eta orduan nik ez nekien oso ondo hitz egiten euskeraz, baina saiatu nintzen euskeraz eskatzen, baina tabernakoek ez egiten euskeraz. Eta horreko taberna batean, gauza bera egiten zitzaidan. Ia taberna guztietan. Orduan, itxaskoratzen hasi nintzen, zertarako ari naiz euskara ikasten. Euskara erabili ezin da ibiltzen naiz. Eta orduan, piskatuko zizkoratea edo frustratetan ez. Eta euskara dira usteko gogoa ere sortu zitzaidan. Eta gero, ez da horretzaten bat, guarren ziraren egoitzaren aurrean gertatakoa. Frankoren garaia bukatu zen mira bedertzen da irroni eta gogozten ez da. Horretik amarrute bakarrik. Zen, egoitzaren horretik pasara horrean duen, lagu betako batek esan zira. Ez gara euskeraz hitz egiteko egoitzaren horretik pasarte. Eta piskat harretu nintzen, baina ara zan errealitatea gara hartan horrein. Eta horrela bertatu nintzen piskat ez ezberatuta. Baina horretan birurtetara abuztuan berriz zitorri nintzen. Horda Lazkaoko goierriko euskal eskolan sartu nintzen, hilabeteko ikastalea. Hor hilabete pasan nuen, eta nahiko ondo. Baina akordatzen naiz Lazkaoko postetxean sartu nintzen. Txokatu nintzen, hor erregearen gertatuan dira. Japoniare badaukagu erregearen nintzeko ez da, beradorea do. Postetxeetan bezen egoten, beradorea. Postetxean jarri behar erregearen gertatu eta benetan, harrigarriak izatzen. Gaur egin ez ikusten, Gero, horretika, birutera berriz juditzan, Lazkaoko barneria, baina orduan serioa goero, mila bederatzean, eta bederatzeko baliatzetik, horreko horreteko otxailea, eta gero, itzuli nintzen Japoniara, baina horretan abuztuan berriz etorri nintzen, eta abendarte egon nintzen. Orduan, urteotan mila bederatzean, eta emeretziko maiatzean, sartu nintzen ez, maizkide eskaldilean. Orduan, jarri ninduten bosgarren mailan, tari hartako bosgarren mailan. Nik, tari hartan ez zegoen internetik, orduan, YouTuberen interretez, jarri horretan egin ez, eta orduan, idaztea errazagoa da itzigitea baino, denbora eman dezakezu ez, eta orduan, igual, nahiko txikuna idatziko nuen, eta hori ikusita, jarri ninduten bosgarren baino, entzumena eta mintzamena oso gaizki, eta nahiko kostata pasan duen bosgarren bai hori. Baina, pixkanak jarri nintzen martxan, eta gero eta horretu ikasten nintzen. Eta mila bederatzean hogeita hamargarreneko abenduan, nazioarteko historia bukatu nuen. Eta horreko urtearekin sortu zitzaidan lan bat, Donostiako merkataritza lan bera, Japoniera irabazio. 6 hilabeteko ikastaro trinkoa zen. Zer orduan, 6 euskaldun zeuden bekario bezala, gero Japoniera ruteko. Orduan, ikastaro trinkoa behar zuten. Orduan, horre hori nintzen, 6 hilabetetan. Baina, bide horretan, hori hartzen izan nintzen. Nik izan nuen herri euskaldun batean ez. Eta gero, Donostiarekin ondo komunikatuta dagoen begiran.
horregatik eta gero, errenterik garuna duken, eta bera eta oiarritzarra zan, eta horregatik oiarritzen biztintzen, segi gaitez. Eta handik egunero, autobusez, Donostiara etorritzen nintzen. Eta hori, bukatu nuen, elkainen bukaeran landoia bukatu nuen, eta besteak osoan, oporretan bezala egon nintzen, eta gero, abuztutik, urrengo urteko uztailera arte, Inglaterran izan nintzen. Baina, Inglaterra gertu dagoenez, ezkadarretik, tarteka etorritzen nintzen. Eta, Japonia etzen nintzen, eta gero erabaki nuen, euskarari buruz ikerketak egitea, ikerketa linguistikoa egitea. Eta orduan, mila bederatzen, laurogeita hamairugarren apirilatik, mila bederatzen, laurogeita hamabosteko martxora arte, Tokio Unibertsitateko hizkuntzararentzako departamentuan, masterreko kurtsoan, sartu nintzen, selektibitate gogorra pasatuta. Ezke, masterreko kurtsoan sartzeko selektibitate gogorra. Eta mastera, bi urteko azatu dira, ezaten dugu sartu nintzen, gora egara. Eta ikerketa gaia, niretzat eskalki bat antzertu nahi nuen, edotzarek eskalki ez da. Eta erren urtean, horretxko eskerari buruz zehozare egin, zergatik Tokio bertan, horretxko neska bat ezentu gerako. Mire, aporazazio izetan, aktorea Joseba Aporazan. Eta hori, mire entzat Tokiora gizonakin bizitzea. Eta horren berri izan duen, gare hartan bizitzen zestoko moja bat bitartaz. Gare hartan, horren bizitzen eskatu batzuk dena, apaizak eta gareak eta abokazien. Bitartoko bat zestokoa zan, eta harrengan askotan duten ditzen. Zestoko moja horrek eman mirenen berri, eta orkestu zidan. Eta orduan, mirenekin horretxeko ezkeretuz zerbait egin dut. Eta, uste, urren urtean, mirenek jun berozula, honera entzuli berozula, eta orduan, azpeitiko mitiak ezagutu dut bertan, Iñaki Leobide, lehiren egizu bat. Hori ere, zestuko monjaren biterrotez ezagutu. Zestuko monjaren eskuatu nahizen, arkezten zizkitan ez. Eta hori, Iñaki ere Japoniara kontzan, gani gabe, Japoniara zakin gabe, eta ordu nik berari proposatu nio, nik kontratatuko duela informante ministroa bezala, eta astero elkartzen ginen, eta Iñaki esker masterra bukatzeko lana egin nuen, azpeitiko eskeraren adiztorikoa eduruz. Morfologia, sintaxia, errera eta semantika. Horretik apropatu nuen masterreko kursoa. Urrengo urtean, hasi doktoretzan ez. Eta ordu azpeitiko eskeraren buruz lan bat egin nuenez, ordu azpeitikoaren jarraituko dut. Eta jarraitu nuen. Eta orduan, masterrean egon nintzenean, ez nekan gune etortzeko birorik. Orduan, Tokio okupatutako eskadunekin moldatzen nintzen ez. Baina, doktoretzan, birorantza izan genuen, eta orduan, birorantza etorri ahal izan nuen. Eta orduan, hemen, lehereren aizpa, itziar urbietak asko erabiduzkan, etorritzen nintzen bagoitzean, eta azkenean, doktoretza bukatzeko lana bezala, azpeitiko eskeraren argitzare eguruz lana egin nuen. Eta honekin, 2001 urtean, doktore nintzen. Eta geroztik, orain, euskara klaseak ematen ditut unibertsitatean. Bata, Waseda unibertsitatean, Tokio dago, pribatuetan, honetako bada, horra nintzen,
unibertsitatean, hau estatala da, hau ere oso ona da, hemen, 2009 urtean da sinitzen. Baina ni Tokio bizi naiz, eta Osaka urruti dago. Orduan, udaran eta neguan, ia bezakuten naiz, ikastaro tokikoa bezala ematea, udaran hilo edun, neguan beste hilo edun. Eta gero, orain dela urte hasi nintzen, Tufts izeneko unibertsitatean, Tufts da Tokyo University of Foreign Studies, hau estatala da, eta unibertsitate honek etxekare institutuaren titularuntza dauke. Eta hemen ematen ditut euskera eta euskal kultura. Baina beste bitan, Oazetan eta Osakan euskera bakarrik. Eta beti ikasirei galdetzen diet zergatik nahi duten euskaraz ikasizta. Hor dira gaz asko aipatzen dituzte. Adibidez, futbola. Euskal Herriko derbia oso gozaren da. Azteko, Liga Espainola asko gustatzen da Japonean. Munduan Liga asko da bizta, igual gehiena gustatzen zaigu, Liga Espainola. Eta hortikan ezagutzen dute Euskal Herriko derbia. Gipuzkoan gaude, orduan, mena bat dut hori esate, baina atletik da ospetxan. Aldarkatzen duerako. Gure jokalariak dena Euskal Herrikoak dira, eta lako bat ez. Horrek atentzioa eman dure. Baina, gero, ezagutzen joaten dira, Reala, Osasuna, Canales, eta Adamidez. Eta, hori aipatzen dute. Eta gero, musika ere, irakasi asko aipatzen dute. Adibidez, Kepa Junkera, oso ezaguna da, Japonera asko da egon da, eta xarrera, segidan xartzen omen dira. Eta gero, Freddy Mungu zara gai, horre behar eskat guztara da Japonea baina, baina nire askotan egin zen. Eta gero, ezagutzen ez likidan talde asko aipatzen dituzte, azkenik lehenko kantatik garatzen ez. Benito Lerretxukuri eta Kaio Gazteoiek beste izen bat aipatzen dituzte. Eta gero, sukaldaritza gero eta gero aipatzen dute. Sukaldaritza, atentzioa handia egoten dira, eta toki honetan gero eta jatetxe eskaldun gehiago jartzen dira. Eta handik, sukaldari gazte asko etortzen dira honean, domestikatu batez bat, nire sukaldaritzea ikastera. Eta hemen, serio ikasten dute, bi urte ematen dituzte, eta area bueltatu eta montatzen dut jatetxea. Tokio bertan, gutxenez, hiru ezagutzen dut, Amets izatekoa, Fermintxo izatekoa, eta gero beste bat, eta orain dela urte jarri zuten Eneko Tokio. Eneko atxak ikusten duena, ez? Eneko atxa ez da hotel Tokiora, baina Japonetik Eneko jatetxea joan zen 6 sukaldari edo, eta 6 erabetetan egun omen ziren, aritu omen ziren, Eneko jatetxea ikasten, eta hemen Tokio argia. Baina, uste, egia esan, ez da ez da eta gero, noski, ikasile batzuk linguistika ere aipatzen dute. Linguistikaren datetik, euskara oso hizkuntza bereziak ez da, jatorririk guk ezakit duenetan datorren ere, eta hori ere asko aipatzen dute. Eta geroztik, demokia urtero etortzen naiz azpitira, eta linguistikarenetan segitzen dut. Arroten, adibidez, azpeitiko euskaraz gain, zestuan eta zerrotzen dira naiz. Baina horrez gain, itzulpen nintzen ere aritzen naiz pixka bat, eta hau, borri hau,
Takiji Kobayashi izeneko idazleak idatzitako bi nobela dira, hemen bi nobela daude. Eta hau da, Txurien Nakahara, hau poeta da, hau poesiaren libroa da. Eta hori euskeratu dituen, baina euskeratu baino nik bete esaten dut, interpretatu bai, egin duen, baina gero, nire lagun batek, doktoretu egin zituen literatura mailan. Bestera ez nuke hartuko lan hori, nire badintza zen, euskeratuko dut, baina beste bat edo batera. Euskal iztun natibo bat, baina literatura mailan gazten dakien da. Eta, Azpeitiko poeta eta irakasera, Jose Luis Otamendik, horretan, lagun ziren asko. Lan hauek, beraiek eskatuta egin dituen, nik proposatu da ez. Gero, beste liburu batzuk, hau, Black Beltza, Filipin Mutruzak eta Gatz Kanuk testua idatzi zuten. Hau, komitia da, Bakiz, Amerikan, Mabarzik bizina egin diren ez da, eta zinaldian distributuko dutera. Eta hau, testua japonierara ekarri duen, eta beste bat, hau da, Nimoae Baskondun primitia etxekarri da, eta hau, show jadio egin show da biodartean egin genuen japonierara ekarri. Horretan erabiltzen naiz. Eta horiatik aparte, euskara ikasteko metodo liburuak ere ikatzeta dazket japonieraz. Hau oso unibertsikoa da. Baina honek dauka pixka bat mamitxagoa edo. Hauek ere idatzen ditut. Eta gero, beste ekintza bat egiten naiz, orain dela zenbat urte, orain dela urte hasi nintzen, mekenak nintzen dira. Rakugoa eskaraz izeneko emadaria ematen hasi ginen. Rakugoa da Japoniako hauzko tradizio genero bat. Historio motzak dira, eta historio batek igual 15 minutu, 20 minutu irauten du. Eta humorezkoak izaten dira. Eta ikusten ez bezala, kontarari bakar batek personaje guztien paperak egin behar ditu. Eserita, kimonoz jantzita, kontatzen du. Eta zergatik egin nahi den hori, urte horretan Euskal Herritik gauza asko jaso ditu. Gauza asko eman dizkidazuen. Eta orduan nik ere ordainetan zehozer etorri nahi nuen. Eta pentsatzen jarri nintzen, zer eraman duten. Eta ordu, gero zitzaidan, rakugoa eraman dute. Hau oso erraza da, erraza da. Kontatzea ez erraza, baina nora, ez dugu behar gura montakara girik ez. Eta orduan, hori, eramatean pentsatzen nuen. Eta nire asmoa zen, rakugo batzuk euskeratu, eta liburu batean argitaratzea. Baina nora, hauzko tradizioa da, hau, liburuak mirakorita, ez dize gurazean dira egingo, hau kontatu behar da, antzestu behar da. Baina zuritzarrez, nik ez dakat errakoa kontatzeko duanik. Nik ez dut balio horretarako. Ordu berriz pentsatzen jarri nintzen. Eta burratu zitzaidan, Azpeitiko lagun bat, Azpeitian lagun bat daukadala, antzerik munduan denbora askoan ibililakoa. Eta horrek proposatu nio, animatzen da, kontatzea, baietz borroke emaztea. Eta lagun honekin, hasi nintzen, emanaldia ematen. Eta ninez, ekoizlea eta entzultzailea. Eta hasen du izena, lagun horrek, hasen da kontararia. Baina hortik urte batera, beste bira apuntatu zen gurekin biltzeko, hasenen ikasek izan dagoa antzerki munduan. Eta horrek, lau kide gara, Azpeitiko horrengo ekipoa osatzen duguna, eta txanda honetan ere seirekutan xalua ematen dibili gara, Bakaikuko garrategian, eta gero Bilboko Gabriela Aresti eskategian, eta Legorretako
Gaztauko maizpidera ja betiko dengera, eta ziziriki eta adurako konturetxean eman izan dugu saio bana. Eta gero, zenbait horretzapen zigarri eta penagarri buruz. Horretzapen penagarri oso gutxi da ezken. Horretzapen una askoz gehiago. European, harrera oso izaten dut. Ezkeraz ikaslezu eta uste gara, horako zerbait esaten dut ez. Baina, horrein bizkat azmarratuko dut horretzapen penagarri batzuk ez. Eta lehenengo, ezkeraz zenek itzegiten dute. Kontratu nintzen, ezkeraz ikasten aurrera juten nintzen gainean, kontratu nintzen, adibidez, bi ematen duzka, erderaz abidea bizketan. Eta hor, beraien inguruan numetxo batzuk, eta txakurotxo batzuk ezta. Erderaz abidea, eta repente hasten zaie numetxoei, kondoz xadirtxo, ezkeraz hasten zaie, eta gero txakurre bai. Eta berean erderaz. Eta kontratu nintzen, ezkeraz zagoa, nintzako eta txakurre. Eta, hori, esatea aztu zen. Ezke, nik erderaz ikasiko etorri nintzenean. Erderaz ikasiko, Orduan, ezkeraz asko zogoto modatzen nintzen eta asko zogoto modatzen naiz horreite. Orduan, ezkera horientzako eta txakurratzako bat dukara, ni ere kategoria bat eskertzen naiz. Hori pixkate penagarriak ez. Eta gero beste bat kontratu nintzena, eman dezagun hamarren sorazen erdirera, euskeraz. Eta hor sartzen da, ergadun bat, ergadun biztu ere bakarra sartzen da. Hor da, segitun pasatzen dira, erdirera bezala. Baina eman dezagun, hor sartzen bari bada, euskal biztu ere bakarra. Eta beste ergadun biztu ere bakarra. Hor da eman dezagun, hamarda ere, etako bat, ergadun biztu ere bakarra. Beste bat, euskal biztu ere bakarra. Orduan, zenik da garrantasuna. Nik uste, erdal iztun ere bakarrari garrantasuna ematen diotera. Eta euskal iztun ere bakarra alde bat erantzitaia da erderazazten dira. Izan dela, zerako interesioa. Euskal iztun ere bakarra ni naiz. Askotan, bakarra ere zinditu izan naiz. Kaso niten, Eta beste bat, eskatzen diraten garbizarek dira. Hori zerretan esango izut. Kontratu nintzen, erderatik hitz asko sartuta daude. Eta batez ere, basekitarrak batzuk. Zenbakiak kontatzeko, erderaz kontatzeko, ezta? Zure negoara, matematika erderaz ikasiko zuten. Orduan, zenbat kasutan, komenigarri esaten da, nahi da erderaz sartzea euskeraz egiten dutenean. Eta horrela ere saiatzen nintzen erderaz horitz nahi da sartzen, Eta orduan, zuzentzen hori, euskeraz horrela esaten da, nahi da sartzen, Horretu bezala, askotan gertatzen zen, hori horretu gertatzen zen, Gero azkena, erdera ere beharrezkoa da eskatzen komunikatzeko, hori jende asko batetzen di. Beharrezkoa ez da, baina komenigarria bai. Ezke, eskal iztunak eredunak zarete. Orduan, komenigarria bada. Ez da beharrezkoa, baina komenigarria da. Eta gero, horretekan aparte, erderaz jakitea da, eskeraz aparte beste gauza bat jakitea. Hori beti onoragarria da, izangoa, zer gauza gehiago jakitea. Baina, nire irakasle zenak, lehen azaldu zena, Suzuko kamera,
kamerak esaten zuen. Hau honen turistan euskaraz ikasten ez da, eta zazpide egun zan, eta gero area itzuli eta guri emazin klasea ez, otan berak esatzen, ni hasiko nez jaziratzu ikasten, hori esan zinun, eta zergatik beharrezko ikusten duzu. Beharrezko ez, baino adibidez hori berak esan dugu, hasten nez euskaraz, lagu batzukin, haiek kontratu gabe pasatzen dira erderara. Eta kontratu gabe izurtzen dira euskerara. Eta erderara pasatzen direnean, nik ez dut zer horretzen. Hori ez da ondo. Horregatik, ni ere hasiko naiz jazirantzuk ikasten. Hori esaten zuen. Eta nik uste arrazoia daukala. Normala da, beste hizkuntza batetik, bestera pasatzea, nik uste Euskal Herria bakarrik ez, gizarte eredu guztietan gertatzen dela. Nik ere, esango duke, gaztean sakiteare, diretzat ere, ondura darrego izango dela. Gutxiko darrega, errazo. Igual, gauza bat zazazazio, esatea, zer batatzen badu ez, Nik beti hiru esaten dut, japonieraz, euskeraz eta ingelesez. Nire ikasterianoa oso pobrea da, hori ez dut kontatzen. Eta badago topikoa euskara zaila dela eta hizkuntza errazak eta zailak badira? Hori ere, beti galdetzen diren ez da. Nik lingüista bezala esango duke, hizkuntza guztiak dira zaila. Ez dago hizkuntza errazik dira ustez, gertatzen dena da, adibidez, kaserian jakinezkeo, pero frantsesa, italiera, portugesa, hori antzeko dira, aizpak dirako. Orduan, referentzia daukazu. Orduan, errazago egingo zaizuela. Baina, ez dauka nire kalienterik. Japonesa ez dauka. Orduan, japonesantzako dira, oso zaiak, orduan, referentzia kontua dela, pentsatzen dut. Japoniaren ere, ez dauka, gramatika nahiko simplea dela esan duke, japonesez. Baina gero, mirazteko sistema nahiko komplikatu dela eta beti daukazen zer. Euskeraz, sakon sartzeak edo ikaste, zein zen zure interesa zen? Lingüista bezala, niri asko interesatzen zaizkit fonetika eta gramatika, ez? Baina, azken finean, euskararekin jarraitzea errapetu dela, hemen gerotara gehiago da azkaterako. Ezin dut utzi. Eta hemen da, euskadunak eta euskadun mundua oso erakarretara egin zaizkit, eta azken finean jendea dela. Oso interesante ditu zait, aipatu dezuna noiz eitzaiten dugun hizkuntza bat eta noiz bestea, ez? Adibidez, hori, testu inguru hori umetxoena eta txakurrarena. Nik horrezan, nire iritzia, oker nago esaten diazu bine, no? Iruditzen zait, igual, umea euskeraz hitzetea ere izan daitekeela goxotasuna. Eta askotan adibidez, hori, elebidunak edo eleanitza garenez, adibidez, azaratzen garenean, oso normala da, birauak eta umore txarrez, adibidez, gaztelerara pasatzea. Euskera zaligea eta ja, azarre giroa sortzen danean, eta gero beste gauza bat ere oso interesgarria,
baldin badaude, bueno, esatezuna ez, kasu horretan zuzinen elebakarra, euskeraz, eta elebakarra zehor gazteleraz. Nik uste dut, elebakarra dagoenean gazteleraz, nahiz eta gehienak euskaldunak izan egia da, egiten dugula erderara jo errespetoz. Galdetua diogu gure buruari zein enean hori egin beharko genuke. Gehiengoa euskalduna bada batengatik gaztelera da, 10 lagunek gaztelerara jotzea. Baina zurek jarri dezun testu inguruan oso interesgarria da. Hor, zergatikan jo behar dugu gaztelerara. Zuzea eredun bakara euskeraz, eta bestea gazteleraz. Hori oso interesgarria da. Agian joera batik, ez? Joera batik eta euskal... Hor ez dago errespetu konturi. Euskal iztun bakarrarekin esatet gortuta. Ez dago? Eta beste bat. Situazio horretan, bi nintzen etorri berria. Eta lagun, euskal iztun ere bakarra zen lagun hori oso lagun izan zuten. Eta hori ere kontutan hartu behar pentsatzen dut. Eta miei eskaraz egitea, oso mugitzen zen. Errenterian lagun bat daukat, eta etxortan dana eskaldun dien, baina dan errenteraz hitzeiten dute. Alta hori hartzarra, ama errenteriko bertakoa, eta bi arabadia, eta arabatako bat dira. Danak dakite euskeraz, eskaldu zarra dira, baina haien hartan dana errenteraz egiten dute. Eta inguruan, bere eremusoa, osaba, ize bat, dana bizi dira. Eta hor dut, une bat jarutzen da duan, eremuso batek, umetxo bat ekarritzen du ezta. Eta hor dut, pariente guztiak, familie guztiak, eskeraz azten zaio, azten zaizkio. Eta horrela sortzen da. Naiz eta bere kantan erderaz egin, horrela sortzen da beste eskatu bat, eta horrela egitzen da. Niri, gustatzen ez zaiten da, umiei torazi egiten diote euskera ez, baina gero, heldua egin direnean pasatzen dira. Naiz eta euskera zen dira. Hori izan dira gustatzen, baina dena den, saiatzen dira euskatunak sortzen ez, familia. Eta gero, zein herritan bizi diren ere, horrek ere asko egiten dira. Adiz errentari batean eta azkesti batean, oso diferentea dira igualera. Eskerrik asko Piromi, konpartitzea dira guztia eta urrebaniak akugo saio bat edo Gustura direko beha kontaktua bat, eskerrik asko Piromi.